Lanbide ikastaroak eta enplegua. Ikaslan Gipuzkoako web orriak duen orientazio eta bitartekaritza zerbitzuaren atalean, lanbidek eskaintzen dituen ikastaroak eta enpleguak ikus ditzakezue. Atal honetan, aipatutako bi aukerak azalduko zaizkizue. Goazen lanbidek eskaintzen dituen ikastaroak aztertzera. Lanbide ikastaroak aurkeratzeko eskerraldean ikus dezakezuen klikatu hemen aukera klikatu behar duzute. Hau egitean, lanbidek duen formazio aukeren orrialdea zabalduko zaizue. Bertan, bilaketa bat egiteko ondorengo pausoak jarraitu behar dituzue. Hainbat iragazki daude, hala nola, arloa, geografia eremua, hasiera hilabetea, talde hartzailea, irakasten modalitatea eta profesionaltasun ziurtagiri bat bada, testu librearen bidezko bilaketa edo referentzia bidezkoa, baldin eta ikastararen kodea zein den baldin badakizu. Bilaketa bat egingo dugu, aukeratu arloa eta egin klik. Zerrenda bat agertuko zaigu, baldintzak betetzen dituzten ikastaroena eta zerrendaren hasieran lanbidek diruz laguntzen dituen ikastaroak agertzen dira. Ikastaroen zerrenda, goi eskuinaldean agertzen diren irizpideen arabera ordenatu dezakegu. Esaterako, ordenatu udalerriaren arabera. Orrialdearen eskuinaldean, kontsulta azkarreko menu batzuk ditugu. Aukera ematen digutenak bilaketaren emaitzen artean hilabete, probintzia edo udalerri jakin bateko emaitzak hautatzeko. Ikastorari buruz informazioak gehiago nahi izanez gero, ikastaroaren gainean klik egin eta ikastoraren fitxa ikusiko dugu. Bertan biltzen da ikastorari buruzko informazio zehatza. Fitxa horretan zehazten da ikastaroak zenbat iraungo duen, zer ezaugarri dituen, zer baldintza bete behar diren eta zer zentrok antolatuko duen. Ikastaroan izena emateko egin klik goialdeko izena eman botoian. Eta hurrengo pantailan sartu IFZ eta lanbidek emandako pasahitza, zeure burua identifikatzeko. Jarraian, aurretiko izen ematearen frogagiria agertu zaigu. Inprimatu nahi izenez gero, egin klik dagokion botoian. Goazen oraingoan, lanbidek eskaintzen dituen enpleguak ikustera. Horretarako, lanbide ikastaroak eta enplegu atalean eskumaldean ikus dezakezuen enplegu atala klikatu behar duzute. Hau egitean, lanbidek duen web orrialdeko lan eskaintzen orrialdea zabalduko zaizue. Bertan, ondorengo pausoak jarraitu behar dituzue. Hainbat iragazki daude, sektorea, geografia eremua, prestakuntza maila, kontratazio modalitatea, data, soldata, erreferentzia, eskaintzaren kodea, baldin eta kodea zein den badakigu eta testu librea. Bilaketa bat egingo dugu, aukeratu sektorea eta egin klik. Zerrenda bat agertuko zaigu, baldintzak betetzen dituzten eskaintzena. Lehenik eta behin, lanbideren eskaintzak agertzen dira. Eskaintzen zerrenda, goi eskuinaldean agertzen diren irizpideen arabera ordenatu dezakegu. Esaterako, ordenatu udalerriaren arabera. Orrialdearen eskuinaldean, kontsulta azkarreko menu batzuk ditugu. Aukera ematen digutenak bilaketaren emaitzen artean, probintzia, udalerri, kontratu mota edo ikasketa maila jakin bateko emaitzak hautatzeko. Eskainitako lanpostuari buruz informazio gehiago nahi izanez gero, eskaintzaren gainean klik egin eta eskaintzaren fitxa ikusiko dugu. Bertan, biltzen da eskaintzari buruzko informazio zehatza. Fitxa horretan zehazten da zer baldintza bete behar diren eta zenbat pertsona sartu diren. Eskaintzan izena emateko egin klik goialdeko izena eman botoian eta hurrengo pantailan sartu IFZ eta lanbidek emandako pasahitza, zeure burua identifikatzeko. Lanbidek zure datuak aztertuko ditu eta eskatutako baldintzak betetzen badituzu zure kurrikuluma enpresari bidaliko dio. Nire lanbideneten atalaren barruan egin dezakezu eskaintzaren jarraipena, nire hautagaitzak atalean hain zuzen. Eskura duzu gai horri buruzko tutoretza bideo bat. Harpidetzei dagokienez, bi modutara jaso dezakezu interesatzen zaizkizun eskaintzei buruzko informazioa. RSS bidez edo alerten bidez. RSS bidez harpidetzeko ateratzen den helbidea zure RSS irakurgailuan itsatzi beharko duzu.
Alertek bilaketak gordetzen dituzte, zehazki zeure burua IFS eta bidez eta lanbideren pasaitzaren bidez identifikatu ostean egiten dituzun bilaketak. Eman izen bat sortutako alertari eta gorde, behaldean sortutako alertak ikusiko dituzu. Alertak ezabatzeko nire lanbideneten atalera jo behar duzu. Lanbideneten oro bat aurkituko dituzu beste eskaintza batzuk, hala nola Europako prentzako eta enplegu publikoko eskaintzak. Horrez duzu zertan izena eman ez baitira lanbideren eskaintzak. Eskaintzaren kontaktuan agertzen den helbidera idatzi edo kurrikuluma bidali behar duzu.